hurrengo gonbidatuari kalean esaten diote, Jesus! Telebistan bajugoa ematezu. Luxe eta dotore dator, gure kasatik, gurera, Antxon Telleria! Amazonia! Eskerrik asko denoi. Bueno, azteko eta behin, lujo bada, hemen egotea, lehen esan duzen moduan, hau da nire lehendabiziko monologoa. Horria txalo batzuk espero nituen. Pentsatzen nuen monologista modura, estrainaldia egingo nuela, ez dakit, tabernazulo batean, erdigilunpetan, mikrofono kaskarra batekin. Bueno, Euskal Telebistaren nahiko ondo dago. Orain arte ez dute egin sekula monologorik, akaso, esperientzia antzekoena izan da psikologora joatea. Bai, hasi nintzen psikologora joaten, justo saiontarako gonbidapena jaso, baino 12 urte lehenago edo. Bada ez da, igual egingo da ETV monologo saio bat, eta igual ez dute genduko bigarren emisiorako, eta bertara gonbidatzen hautenerako ondotorriko zait urduritasuna kontrolatzeko, eta... Ez, hasi nintzen psikologora joaten sekulako harria daukadalako. Hori horrela da. Bera ere ados dago. Por cierto, besarkada bat, Pako. Pako! Pako izena du. Sevillako da, gainera, esan izan diot. Han, Sevillan, aritu ziren Aginagalde eta Plazaola, eta ezagutzen zaituzte. Por cierto, esan zidan, enkargu bat emateko platz, esan zidan gogorarazteko jendeak maite zaituela zaren bezalakoa izan da. Sevillan, o hemen. Zure akats eta abdominalekin. Pako, eskerrik asko. Arau horren arabera, por cierto, Gorkak eta biok ez daukagu akatsik, Ez ni bat bakar. Perfektua dela, hori da. Bueno, esan dizuet, psikologora joaten naizela, baina esan dizuet naturaltasun osoz. Esan dizuet, ez da izan alako movida transgresore bat edo 2020. Norbaiti psikologora soziala esan eta ia inork ez daitu sutara botatzen. Tarteka badago baten bat igual, baina ez da zer pasatzen, terapian ikasi dugulako zurik indartsuena gure bihotzean dagoen. Esaldi hona hori, erabili, nahi duzuenean. Harrikarea dak. Ez baina, egia da, 2020 jendeak ia milaka aldiz entzun du psikologora joatea gauza erabat normala dela. Ez du oraindik inor sinetxi, baina sikiera entzun dute, iritsiko da noizbait normaltasun erabatekora edo. Eta egia esanik egun hortan, segulako pena hartuko dut. Ze psikologora joatea normaltzen denean, galduko dugu jendea tensioan jartzeko arma zoragarri bat. Egia da. Kuadrillako batek, ez da, esan dizu, bihar arratsaldean potea dartzeko eta, bai, hori bai beharko du 8 aurrera eta. Zeo bat da? Ez, justu aurretik ezazpietan psikologoa daukat. Aurretik psikologoa daukat. Bale, psikologoa, normala da, ondo, badaukat lau, gero arte. Ez da bilea kortozirkuito hori sekula galdu, edo ni terapian nagoen artean ez behintzat. Bueno, gero, beste aldeko, beste muturreko jendea ere badago, eta horiek ez ditut dain ondo toleratzen zezu, joan zaitezke psikologora 1000 arrazoiengatik. Beldurra diozulako edo zeri, berdin zaiter den. Bakardadea, eriotza, txirrimirrita txiribiton junior... Bakoitza dauzka bere movida. Orain, ondo egonda psikologora joaten den jende hau, ez dut ulertzen. Zu joaten zara gaizki zaudelako, ezin duzulako lasai bizi. Zure buruak ematen duelako konkiseko platoa. Julian Jantzi, isildu gabe eta bi talde, Buyuyus, Imondongos, eta Patxi Alonso Karratxika eta txurru musika jartzen, ostia! Nik ez dut hori nahi. Ni nahi dut txorien, Lasai. Oso lasai. Lasai igual. Hauek ez, zu joaten zara gaizki zaudelako, baina hauek ondo egonda ere psikologora. Zergatik? Ez ezagutu nahi dut nire burua. Osea, ni oso ondo nago, baina ezagutu nahi dut. Osea, ezagutu nahi naiz. Seguro?
Imaginatzen ditut kalderako teknikoari deika. Pasa zaitezke aste honetan eta, bai, ez du behar bezala berotzen edo. Bai, kalderak ondo funtzionatzen du. Jakin nahi du zergatik. Osea, jakin nahi dut zer mugitzen den bere barruan. Jakin nahi dut nola jasaten duen presio hori guztia. Jakin nahi dut dagoen tokian egon nahi ote duen hori guztia jakin nahi dut. Hortarako deitu barra daukazu beste departamentu batera. Apuntatu, kaldera existentzialak. Urrengoan igual, urrengoan gomidatzen hau zuenean. Fitxauta zare. Ja, gaurkokin. Esango diot, aste horretan psikologari kentzeko zita, ze egia esan oso lasai egon naiz eta gainera han ordaindu egiten da eta hemen oso jende majoa dago. Eskerrik asko!